Kaixo, Donostiako Zubirimanteoko ikastetxeko ikaslea gara eta bisita gidatu bat nola egin behar den azalduko dizuegu. Edozein bisita prestatzerakoan, zenbait pausu jarraitu behar ditugu emaitz bikaina lortu nahi badugu. Bisita bat prestatzeko arrazoiak bi izan daitezke. Espreski horrela eskatu digutelako edo eskaintza libre egin nahi dugulako. Gure kasua edozein izan da, aurrean daukagun taldearen ezaugarriak, motivazioa, adina, lehentasunak aztertu beharko ditugu, eta kontutan hartu beharko ditugu gure azalpenak emateko momentuan. Lehenengo kasuan, eskari berezia jaso dugu bisitaldi bat egiteko. Bisita eskatu digun taldearen ezaugarriak, eta bigarren kasuan, gure publiko objektiboaren ezaugarriak. Kasu guztietan, jendearen interesa suspertzen duten baliabideak aukeratu beharko ditugu. Horretarako, bisitatuko den hiriko baliabide turistikoak sailkatu beharko ditugu, eta horien artean, hautaketa egokia egin beharko dugu. Hiriaren planoa eskuetan izan da, jarraituko den ibilbidea markatuko dugu, baita egingo diren geldialdiak ere. Oso garrantzitsua izango da bisita hasten eta bukatzen den tokiak aukeratzea, bai ailegatzeko erreztasunaren ikuspuntutik eta bai toki horietako baliabide turistikoengatik. Aukeratutako bi puntu horiek bisitaldiaren lehenengo eta azken irudia emango digute. Bisitaldian azalduko dugun baliabide bakoitzeko informazioa egokia, zehatza eta nahikoa izan behar du. Informazio iturri ezberdinak erabil ditzazkegu informazio guzti hori biltzeko. Baliabide horietako kudeatzailekin harreman zuzena, internet, bibliografia, prentsa artikuluak. Garrantzitsua da puntu bakoitzean kontatu nahi den guztia ondo idaztea. Horretaz gain, bereziki zaindu behar dira bai harrera, baita agurra ere. Harrera. Ongi etorria eman behar diogu taldeari. Geure burua aurkeztu, egindako bidaiaz galdetu, bisitaren laburpena egin eta bezeroak zoriondu egingo ditugu, gure hiria aukeratzeagatik. Etapa guztietan ikusmolde eta gauzak egiteko joera bera mantenduko da. Horretarako zer bisita mota egin nahi dugun zehaztu eta aukeratu behar da. Tematikoa, gastronomikoa, kulturala, edozein kasutan ere arau garrantzitsu batzuk errespetatuko dira. Emango den informazioa taldeko jendeari egokituko zaio. Informazioa ulergarria izan behar du aurrean daukagun entzuleentzat. Baita zenbakien bidez ematen diren erreferentziak ere. Ahal bada, bezeroak erraz ulertzen dituen neurriak erabiliko dira. Prezioak bere monetan, hiria 10 aldiz joagoa da beste edozein baino, agurra. Bezeroen arreta eskertu behar dugu eta ibilbidea beraiekin egitea oso atsegina izan dela ere esan behar diegu. Puntu ezberdinen arteko loturak egiteko erabiliko diren teknikak edo esaldiak ere oso garrantzitsuak izango dira, eta dena idatzita prestatzea komenigarria izaten da. Adibidez, orain nirekin bazatozte ezkerreko bidea hartuko dugu porturaino joateko. Geldialdi bakoitzeko fitxa berezi bat prestatzen da. Kartulinazko fitxak, testu motza, eskematikoa eta mekanizatua. Albada ez ditugu gehiegi azpimarratuko, ez da kolorekin margotuko ere, batez ere turisten begiradak erakarri ez ditzaten. Fitxak ordenatzeko sistemaren bat erabili beharko dugu, zenbakiak, koloreak, edozein momentuan dagokiguna erraz aurkitzeko, baita erortzen bazaizkigu ere. Kalera joango gara eta taldearen aurrean egongo bagina bezala birpasatuko dugu prestatutako guztia. Froga honen bidez, egon daitezken akatsak eta dagozkien zuzenketak aurki ditzazkegu. Informazio gehiegi edo gutxiegi, ibilaldi luzeegia, garrantzitsuak diren baliabide edo tokiak obretan egotea, eta batez ere denborak neurtzeko erabiliko dugu. Turistei emango diegun materiala aukeratu eta prestatu egin behar da. Hiriaren planoa, bisitatuko diren baliabide turistikoen foiletoak, bisitatuko ez diren baliabide interesgarrien foiletoak, bestelako informazioa. Txartel turistikoak, autobus turistikoen ordutegiak. Hau izango da gure amaierako puntua, eta ikusten zuen gorriatzean daukagu kursala. Aurten 10 urte betetzen ditu, eta bertan kongresuak, kontzertuak. Dokumentuaren bat prestatu beharko dugu turisten iritzia jasotzeko, esate baterako emandako zerbitzuak baloratzeko inkesta. Gidak ere bere aldetik balorazio pertsonala jasotzen duen dokumentua beteko du, eta informazio guzti honekin ikusten diren akatsak edo detaileak hobetuko dira aurrengo bisitaldietan. Labur bilduz, hauek dira jarraitu behar diren puntuak. Azalduko diren puntuak aukeratu. Ibilbidea diseinatu hiriaren plano baten gainean. Geldialdi bakoitza zehaztuz. Baliabide horiei buruzko informazioa bilatu. Turistei kontatuko zaien guztia idatzi. Fitxa lagungarriak prestatu. Bisitaldiaren froga egin. Turistei emango zaien materiala prestatu. Bisitaldia egin eta balorazioa.